Beno, biderketak biderkagai bat zeroz bukatzen den zenbaki batekin. Kasu honetan, 8.273 bider 620. Lehenik, hasiko gara unitatekin, kasu honetan, zeroarekin. Beraz, 0 bider 3, 0. 0 bider 7, 0. 0 bider 2, 0. Edozein zenbaki bider 0, 0 da. Beraz, 0 bider 8, 0. Unitatekin bukatu dugu. Beraz, orain, 10ekoekin hasiko gara. 2 bider 3, 6. 2 bider 7, 14. Beraz, 4 jartzen dugu 6-ren ondoan, eta eramana 2 zenbakiaren gainera. 2 bider 2, 4. Gehi eramana 1, 5. Eta 2 bider 8, 16. 10ekoekin bukatu dugu, eta orain 100ekoekin. 6 zenbakiarekin. 6 bider 3, 18. 8 eta 7-ren gainean eramana. 6 bider 7, 52, gehi eramana 53. 2-ren gainean eramana 4koa. 6 bider 2, 12, gehi 4, 16. Eta azkenik, 6 bider 8, 58, gehi eramana 59. Biderketak egin ditugu. Orain, emaitza hauen batuketa egiten da. 0 lehena, 0 gehi 6, 6, 4 gehi 8, 12, 2 eta hurrengo zutabearen gainean eramana, 5 gehi 3, 8, gehi eramana 9, 6 gehi 6, 12, 1 gehi 9, 10, gehi eramana 11, eta azkenik 1 gehi 4, 5. Beraz, 8.273 bider 620-ren biderkadura 5.129.270 da. Baina, bada beste bide laburrago bat. Zein da? 0, unitatekatako 0 hori biderketzerakoan, 0rekin ez biderkatzea. Biderkaketa egingo dugu 2 eta 6 zenbakiekin. Eta biderkadura ematen duenean, hasieran 0a itxatsiko diogu. Beraz, 0rekin ez dugu egiten, 2 eta 6rekin egiten dugu, eta unitateen lekutxoan 0 bat itxasten dugu. Eta konturatuko gea, emaitza berdina dela. 5.129.270. Listo?